guztioi, gaurkoan ere elkarrizketaren tarteari lehioa irekiko diogu hemen Hamaika Telebistan eta gaurkoan horretarako gurekin daukagu Euskal Telekom marketing arduraduna Koldo Unanue. Koldo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin albiste azken asteotan ezagutu duen albistea komentatu behar, aurrerantzean, Espainiar estatuko edapenari dagokionean, Euskal Telek Virgin marka erabiliko du. Zertan datza postuenen oinarria? Bueno, Euskal Tel azken urteetan zabaldu izan da, lehenengo Galiziara bertako operadore bat erosten, gero baita Telekablen, baita ere gure gertuko sarea zabaltzen adibidez Nafarrora, gero baita ere Errioxara, baina ja azken pauso hau izan da estatu guztira zabaltzeko proiektu bat. Eta estatura zabaltzeko proiektu honetan, pentsatu genuen ze markarekin zabaldu, zer zan komenigarriena, eta ikusten genituen, aukera desberdinak, marka berri bat sortu, Euskaltel marka erabili, baina normalean, marka ja bat ezaguna baldin bada, denbora pilo bat aurrezten dizu, denbora eta diru pilo bat aurrezten dizu. Eta marka desberdinak aztertuta, eta gure akordioen arabera, ja Virginekin, Euskan tratu batzuk, ikusi genuen, oso marka ezaguna dela, gainera marketing aldetik, espiritu berdinekoa, eta akordio batera iritsi ginen, eta Virgin Telco sortu dugu marka bezala, eta marka horrekin estatu guztian hasiko gara saltzen dagoeneko, aurreko astetik ja hasi gara. Beraz, Euskaltel zabaltzen da estatu guztira, mantentzen ditu noski orain arte erabiliteko marka guztiak, eta besteak beste argi dago Nafarroan, Euskal Herrian osoan Euskaltel, baina estatuan Virgin Telco erabiliko dugu, eta dagoeneko hasi gara saltzen. Bai, horrekin batera, aipatu behar, edapenak bat egin duela denboran, pandemiak eragindako izurriarekin, eta horrek, imaginatzen dut, aurreikusitako planak eta ekimen batzuk hankaz gora jarri dituela, baina esan bezala abian jarri da. Egoerak gure kontsumo ohiturak ere aldatu ditu, eta etxealdian egoteak sareen eta edukien kontsumoari begira bestelako erronka batzuk jarri ditu mahai gainean, baina Euskalteli dagokienen etorri heldu aurretik, kontsumo ohiturei heldu aurretik, zeintzu dira epe labur eta ertaineko erronkak? Bueno, marka berri honen zabalpena zabaltzea, handitzea, eta lehenengo, naiz eta Virgin Telco marka ezaguna izan, gehiago edatu eta ulertu dezaten telekomunikazioak saltzen ditula, zer nolako eskaintza daukagun, hori erronka berri da. Betiko lurraldetan, zabaltzen jarraitzea eta hasten jarraitzea Euskaltel geroztak bezero gehiago dauzka horren arte lan egin duen lekuetan, eta hori baita erronka bat da. Eta geroz eta zerbitzu berritzaile gehiago ekartzea gure bezeroi, hori beste erronka bat da. Geroz eta zerbitzu hobeagoa eskaintzea. Así que zabaldu, hasi horiek die gure erronkak. Bai, Koldo, aipatu dugu, pandemiak bete-betean harrapatu gaituela, eta zentzu horretan unerik latzena etxealdiarena izan da, eta etxealdiak ere telekomunikaziorako beharrak handitu egin ditu, eta zentzu horretan honek batetik sareko kontsumoaren volumena biderkatu du, eta sarek atakari eutsi egin diote, hori balorean jarri beharreko elementua da, eta ikusi dugu zenolako garrantzia daukan telekomunikazio sare on bat izateak. Bai, ez genuen uste, ez da, oain dela 4 hilabete horrelako zer gertatuko zanik, baina garbi ikusi da sareak aguantatu dutela, zuntza importantea dela, diozun bezala abots finkoa biderkatu eginda, bider bi, internet baita ia bider bi, WhatsApparen trafikoa bider 3, eta baita ikusi dugu egunean zehar trafikoa baita mugitu dela lehen mugitzen ezen epe batzutan edo
edo franja batzutan, ez da, goizean adibidez, lehen baino askoz trafiko gehiago, horrek esan nahi du urrutiko lana hor dagoela, eta jende asko erabiltzen dola goizez, eta, bueno, oso ondo aguantatu dute, baita ikusi duguna izan da, telebistaren kontsumaren handipena, ez da. Ia, adibidez, umeen programazioa bider behatzi kontsumitu da aste hauetan, eta jarraitzen du. Beraz, eta baita ere ikusi dugu, gauzak zuzenean ikusi beharrean, ja grabatuta donor nahi don momentuan ikusi alizatea, baita biderkatu duela bera kontsuma. Beraz, egun hauetan, denok ikusi dugu hor zegoen zehozer ez da internet etxeko wifia zein garrantzi hartu duen, eta bueno, etxean eduki beharreko zehozer dala, etorkizunekoa dala, eta baita, bueno, ja pertsonalki nire ustez oso valorazioan, ez da, telelaneko rollo hau nire ustez hobekuntza positiboa da eta geratzeko zehozer. Eta, bueno, beraz, gure planak ez ditu gehiegi aldatu, zeren negozio bezala gure eguneroko lanean zerbitzua berdina mantendu izan da, bermatzen beti kalitatea, eta gero Virginen zabalpenaren proiektua planifikatuta zegoen gutxi gora bera maiatza ekainerako egitea. Beraz, bueno, bai anuntzioak eta rodatzea eta horrelako gauzak, egoera beresi batean egin behar izan dugu, ez da, danok maskariakin eta horrelako gauzak, baina horretaz aparte planak mantendu dira antolatuta zaten moduen. Bai, tendentziei dagokionez, dagoeneko batzuk aipatu dituzu, oso digarria da umeen edukien kontsumoarena, bider bederatzi astea, WhatsAppa hirukoiztu izana. Imaginatzen dut ere, bideodeien aplikazioen deskargak eta erabilerak ere sekulako goraldia izan duela. Bestelako entretenimenduarekin lotutako kontsumoa, serieak, bestelako plataformen erabilera. Zeintzuk izan dira detektatu diren elementu berritzaileen nagusiak? Gehien handitu dana izan da bideokonferentziako erramientak. Teams, Zoom, Skype, guzti hauek, handitu die pilo bat. Beren trafikoa handitu da 300 beraz, biderri irukoiztu egin dira gutxi gora bera. Baina ez da bakarrik trafiko handitu dela, baizik eta beren ezagupena handitu dela. WhatsAppa lehen danok erabiltzen genuen. Igual egun hauetan gehiago erabili dugu. Baina orain dela 4 hilabete Skype batzuk ezagutzen genuen, baina beste jende asko Zoom edo Teams edo horrelako tresnak zituzten ezagutzen, eta guain ez bakarrik erabili baizik, eta ja, hemendik aurrera baita erabilpen bat emango diote, ezta? Orduan hori nire ustez positiboa da, eta gerturatu egiten gaitu gure lagunei eta bar eozein egoeratan. Gaur eguneko egoeran, baina baita ere etorkizunean. Bai, adrin franjei dagokionean ere, tendentzia eta erabilera ezberdinak antzematen dira. Aipatu dugu umeena, orain ezagutzari erreparatu diozu eta ziurrenik adin batetik gora Skype, Zoom, Jitsi, Google Meet, horrelako plataformen ezagutza eta beharra handitu egingo zen, bereziki helduen edo nagusienei erreparatuz, hau da kontaktu eta elkar ikustea ahalbidetzeko. Ikusi dugu ere serie batzuetan, Netflixen bitartez, adibidez, La Casa de Papelek errekorrak hautsi dituela, ez soilik gaztelerazko ikusleen artean, baizik eta nazioartean. Adin franjei dagokionean, zeintzu dira detektatu diren elementu bereizgarrienak? Gu, kaso horretan, ez dauzkagu horrelako daturik, ez dakigu bezero bakoitzaren adina, ez da, kasu batzutan bai, baina gehienetan ez. Beraz, bai ikusi duguna izan da hori, umeen edukien hazkundea eta argi dago hori umek ikusten daudela, baita ere zinemako programak, baita zine klasiko asko erabili izan da, ez dakigu nork erabili duen adinaren partetik, baina bai denbora eukitzea berriro nolabait dasdatzeko klasiko horiek disparatu egin die
kate batzuen programazioa, eta gu badakigu kate horietan zer nolako zinea eskaintzen den. Osea, nire ustez, erabilpena handitu da adin franja guztietan. Eta bai lanean daudenak normal izaten dira 25 urtetik gora, eta hor tresna hauek izan dira gehien arinen erabili izan direnak urrutiko lanerako tresnak, eta gero ja hasi zian baita edatzen nolabaiteko lagunak ikusteko tresnak. Beraz, lehenengo izan dira lanetik ezarritako tresnak, adibidez Teams, ez da oso batzez ere tresna profesional bat, baina gero ja Zoom eta hauek hasi zian pixka beren trafikoa igotzen pixka bat beranduago. Beraz, lehenengo izan da profesional aldea, hazkunde izan zuena, eta gero ja lagunen artean konektatuta mantentzeko tresnak. Ari gara, erabat globalak diren tresnen inguruan hitz egiten, baita edukiei buruz, gero eta konektatuago gaude, kasu honetan virtualki, ez fisikoki ikusi dugu zenolako zailtasunak egon diren eta oraindik ere dauden, eduki horiek kontutan hartu behar da, munduan gehien erabiltzen den bigarren hizkuntza gaztelera dela, ingelesak ere zenolako pisua daukan ikusten ari gara, plataforma ezberdinetan edozein hizkuntzatan egindako seriak daude, eta azpitituluekin edo bertsio originalean ikusi ditzakegu. Zentzu horretan, gureak euskaraz ekoiztutako edukiek zenolako etorkizuna izan dezakete edo zenolako lekua izan dezaketen horrelako testu inguruan? Bueno, gertutasuna balore handia dauka. Eta horrelako egoeratan, baita ere, nabaritu dugu, gertuko kateak eta edukinak gehiago erabili izan direla. Gertuko kateak, bai tokiko kate batzuk, eta bai Euskal Telebista, konsumoa handitu eginda. Zergatik, informazioa behar denean, batez be, gertuko informazioa asko baloratzen dalako. Orduan, Euskararen kasuan argi dago, lortu behar duguna da, bere edukiak erraz lortu ahal izatea. Zergatik, hortik aurrera, bertako gertuko edukin horiek interes handia daukate. Gertatu behar izan dena da, hori, errez topatu ahal izatea edukin hori. Baina hori horrelan izan da, gero gertutasuna beti izango da gainbalio importante bat. Hortik ez bada urruntzen, Hamaika Telebista edo euskarazko edukia sortzen dituztenak, nire ustez etorkizun garbia daukatela. Bai, etorkizuna aipatu duzu, oraintxe bertan Koldo, eta etorkizuna bertan dago, adibidez, 5G-ari buruz hitz egiten baldin badugu, berehala ate joka daukagun erronka bat dalako. Bueno, atek joka badabil azken urte hauetan, berez 5G abantaila asko dauzka, baina abantaila horiei etekin ateatzeko guendio gauza asko falta dira. 5Gak bere abantailen artean dispositibo askokin konektatu ahal izatea ekartzen du, eta hori oso importantea da Internet of Things deitzen den teknologia horrentzat, ezta? Adibidez, fabrikako sensorizazioarentzat, edo kaleetako tresnak, farolak, ez dakit, zabor kontenedoreak, eta guzti hauek konektatuta egon ahal izateko. Eta beste abantaila bat da bere latentzi laburra, da, zeharin mugitzen dien datuak eta ondorioz erantzun azkarra behar duten prozesuentzat, adibidez kotxe bat gidatu ahal izateko, abantaila bat da. Zer gertatzen da, naiz eta 5Gko teknologia horregon, sensorizazio guzti hau eman beharra da. Kotxeak autonomikoki gidatu ahal izateko,
ez da bakarrik teknologia horregoteak, beste gauza asko behar dira, ezta? Orduan, 5G etorkizuna da, argi dago, baina gaur egun oraindik ez dauka eguneroko bizitzan erabilpen handirik. Proiektu askotan gaude sartuta, piloto askotan, Industria 4.0ko proiektuetan, ospitaletako zenbat proiektuetan, udalekin zenbat proiektuetan, baina guain dio ikusten da denbora zeo zer beharko dola guzti honek erabilpen handia eduki arte. Bai, denbora aipatu duzu, nolabait begirada altzatuz eta epe ertainera jarrita, ikusi dugu, sareek aguantatu egin dutela, orain aipatu bezala denbora behar duen arren 5Garen erronka hor mahai gainean dago, aipatutako proiektuak ere izpide, honek ere balioan jartzen du edo azpimarratzen du batetik sistema implementatzearen garrantzia, eta bestetik gertuko edo hemengo konpainiek ere sistema eta zuntza implementatzearen garrantzia, bestelako dependentzia batzuk ere ez izateko edo gertuko proiektuak ahalbidetzeko. Dena batera dijoa. Gaur egun Industria 4.0-ren azpian kontzeptu berritzaile asko datoz. Ez bakarrik horrelako 5Gko konexioa. Sensorizazioa, machine learning deitzen dana, datu masiboen prozesamendua, kudeaketa, hortik algoritmo batzuen bidez kalitatea hobetzeko, prozesuak merketzeko, ziberseguridadea baita dago poltsa berdinaren barruan, zati gure fabrika guztiak konektatzen baditugu, lehen segurtasun fisikoa behar zan, ezta, makinak inor lapurtu ez izatea, ezta, kasu honetan datuak lapurtu ez izateak, ziberseguridadera eramaten gaitu. Guztionak transformazio handi bat ekarriko du, ekartzen ari da, eta 5G, zuntza, ziberseguridadea, inteligentzia artifiziala, algoritmoak, fabrikatzeko eta garatzeko gauzak garatzeko modu berriak dira. Nire ustez, Euskadin nahiko aurreratuta gaude, leku askotan aurreratuagoa gaude, baina nire ustez ikusi dudanez, enpresa askotan honi buruz interes handia dago, aztertzen ari dira zer nola implementatu, zer nolako etekin atera, eta pizkanaka horrelako teknologi berrien emaitzak datozen urteetan ikusiko ditugu seguru. Bai, eta horre norabide bikoitzeko erronka ere egon badago ez, batetik aukera bezala baliatzea, aipatutako data eta algoritmoen erabilera, gertuagoko esperientzia pertsonalizatuagoa, kalidade handiagokoa, eta gainera baliabide teknologiko guztiak aprobetxatuz, eta bestetik nolabaiteko askatasun pertsonalak eta datuen inguruko informazioa babestea. Bai, hor beti dago gauza, ezta datu gehiago dauden heinean, datu horiek non dauden eta nola babesten dien, baita hor dago kezka hori, ezta. Baina, ikaragarria da, gaur dana informazioa da eta argi dago, nolabaiteko arauak egon behar direla, erabiltzaile bakoitzak kontrol oso eduki beharko luke, non dauden bere datuak, nola borratu aldiren eta guzti hori. Amabaitea argiak daude, ezta. Oen dela urte batzuk, bidaietan Google Maps gabe bizi ginen eta galdezka gaur egun non zauden badaki algoritmoak eta eskaintzen dizkizu restauranteak, eskaintzen dizkizu gauza asko, erresten dizkizula bidaiak, eguneroko bizitza eta bar. Eta nork esango du ez ditula bere datuak emango eta horrelako laguntzak ez jaso, ezta. Nire ustez, behar duguna da nolabaiteko arau batzuk, regla batzuk, ziurtasun bat datu horiekin zer egingo den, baina orokorrean berrikuntza guzti hauek behintzat itxaropentsoa naiz eta nire ustez oso positiboak direla. Bai, eta dagoeneko, aipatzen duzunaren hildotik, hasi da eta gure unibertsitateetan dago, erabat digitala edo natibo digitala den lehendabiziko belaunaldi osoa. Horrek ekarriko duen aldaketarekin. Bai, ez datu guzti hauen kezka, nik nire seme-alaban ez ditu nabaritu, ezta. Baina, zeozer, kontrolatu behar den zeozer, batzutan jakin behar da noraino bai, noraino ez,
baino argi dago berrikuntza hortik datorrela, eta ez daukala bueltarik, beraz, ondo egin dezagun eta listo aurrera. Bai, bukatze aldera beste albiste importante bat, justo etxealdian sartu edo pandemiak hala behartuta, konfinamendua hasi aurretik ezagutu genuen beste albiste bat, eta markarekin bete-betean lotzen dena, izan ere, Euskaltel txirrindularitzara bueltatu baita, Euskadi Fundazioa babesteko, eta berriro ere, maiotean ikusiko dugu, oraindik ere estreinatzeko aukera izan ez duelako taldeak, baina apostu importantea da eta markaren ibilbidearekin ezinbestean lotzen den elementu batekin txirrindularitzarekin. Argi dago. Oso berri pozgarria, Euskaltel etxe barruan, hor genuen nolabaiteko zor hori, sentimendu hori, ze pena handia aurreko taldearen gertatutakoarekin, baina, ja oain dela urte eta piko fundazioarekin hizketan geunden, ikusten genuen ez aintzinako proiektu bat bezala, zati zaila zan aurreko proiektu bezalako zer mantentzea eta sostenik izatea, baino bai berriro egin altzala, nolabaiteko lehen etapako idei original hori ziklista gazteak aurrera ateatzeko, euskal talde bat horre ukitzeko, Euskal Herriko itzulian, Espainiako itzulian, kasu honetan ez da posible izan aurtengorako, baina seguro nao, datozen karreratan edo urteetan bertan izango gehala, eta jakintzazu egunen baten berriro turrean egon alizateko. Baina proiektu sostenigarri berri bat martxan jartzeko gogoa zegoen bi partetatik, eta aurten, ja ikusi hau posible zala, sostenigarria zala, ideiak zeudela, eta aurrera pauso eman dugu. Gero, etorri da gertatu izan den guzti hau, pena izan da itzulian, Euskal Herriko itzulian, ez dala izan posible ja estrenealdia ukitzea, baino egongo dia aukera pilo bat. Gu datozen egunetan martxan jarriko ditugu maiot berriaren, gulote berriaren salmentak, batez ere gure bezeroentzat, deskontu batzuekin eta bar, eta nahi du berriro karreteratan gure maiota ikustea, laranja hori ikustea, beti jendeak maite izan duen talde hau eta marka honekin Euskaltel Euskadi karreteratan egotea. Berri oso pozgarria. Bai, eta marka bezala, nolabait, imaginario kolektiboan geratu den elementu bat, eta horren indarra itzuleran ere oinarritzen dena, behar bada Euskal Herrian bere garaian kasekin gertatu zena, kas eta txirrindularitza erabat lotuta zeudelako, eta txirrindularitzaren kasuan, oroimen kolektiboan, marketing ariketa izan zen, maiota laranja bihurtzea 20 urte atzera, horrek marea laranja ekarri zuen, aipatu bezala beste proiektu baten eta beste testuinguru baten, baina egunotan ere berreskuratu duzue Patxiren iragarki mitiko eta ezagun hori, etxealdia baliatuta, eta horrek ere, marka bezala, bi belaunalditako, bi hamarkadetako arrastoa uzten du, eta pixkat ere, banaezinak izan direla, Euskaltel eta bertako taldearen proiektua, txirrindularitzari dagokionean. Nire ustez, babesletza munduan izan den kasurik garbienetariko bat Euskaltel, Euskadiren babesletza da. Ez da, beste futbol taldeekin edo saskibaloi taldeekin egiten dien babesletzako zer bezala, baizik eta marka eta taldea gauza berdina ziren. Halaik eta gaur azken urtetan Euskaltel marka bezala naiz eta kanpoan egon, adibidez fundazioa laranja jantzita zegoenean, jende asko entzutenon Euskaltel taldea. Eta naiz eta babesletza ez egon, kolore hori eta taldea Euskaldun hori Euskaltel da. Eta gure ADN-ean hor zegoen. Orduan, ez da bakarri marketingeko gauza bat, txirrindularitza Euskal Herrian oso importanta da, eta futbola da asko sentitzen dugun kirol bat, ez da. Orduan, gure ideia bada bertan egotea, eta
galdetu izan didate azken egun hauetan, bueno, guain Virgin Telco jartzen baduzue eta Vuelta Espainiara jote mazarete, Virgin Telco izango da, ez. Berdin digu, Espainian egon taldearekin, taldea, Euskaltel, Euskadi taldea izan da, eta izango da, ezta? Hainbeste sale hemen daudelako, eta baita proiektua markaz aparte da gure ziklista gaztei irtenbide bat emateko proiektu bat, ezta? Horrelako arrobiko proiektu hori izan zan sorrera, eta hori baita berreskuratu beharra daukagu. Osea, bai, oso pozgarria, aurten ere baita ere berreskuratuko dugu Marea Naranjaren kamiseta, nola banatzen genituen kamisetak udan, baita berreskuratuko dugu, eta jende asko ikusiko dugu Pirinietan, naiz aturra ikusi, baina menditik, Euskalteleko kamisetakin, lotzen gaitulako taldea, marka eta zale guztiak. Hausnarketa horiekin geratzen gara, Koldo Unanue, plazer bat, mila esker. Mila esker zuei.